Esnatu da trikua, abi ostole horrez egindakoan. Eta dakizkien hitz guztiak ekartzen ditu gogora. Gutxi gora bera, aditzak barne, 27 hitz. Eta gero pentsatzen du, amaitu da negua. Ni trikua naiz, 2 zapelaitz gola dabiltze galetan. Marrazkillo, zizare, somorro, arma, igel. Zein putzu edo zuloetan eskutatzen zarete? Hor dago erreka, hau da nire erresuma, gozeak nago. Eta benirorio, hau da nire erresuma, gozeak nago. Marrazkilo, zizare, somorro, arma, igel. Zein putzu edo zulotan eskutatzen zarete, Ordea, bertan gelditzen da, bera ere, ostole hor balitz. Artean ez baita, eguerdia baino, lege zahar batek. Galerazi egiten bai dizkio, eguzkia, zerua eta zapelaitzak. Baina gaua dator, joan dira zapelaitzak, eta trikuak. Marrazkillo, zizare, somorro, arma, igel. Erreka utzi eta mendiaren pendizari ekiten dio. Bera erantzetan seguru nola egon baitzitekeen. Gerlari bat bere eskutuaz Espartan edo Korintion. Eta bapatean zeharkatu egiten du. Belardiaren eta kamio berriaren arteko muga. Zure eta nire denboran sartzen da pausu bakar batez. Eta nola bere hiztegi unibertsala ez den, azkenengo 7.000 uneotan berritu. Ez ditu ezagutzen gure automobilaren argia. Ez da ohartzen bere heriotzaren hurbiltasunaz ere. Trikuarena Bernardo Atxagak idatzi zuen poema da. Atxaga, edo hobe esan da Jose Irazugarmendia, hau baita bere benetako izena, Gipuzkoako Asteazu herrian jaio zen 1951. Aita arotza zuen, eta ama andereñoa. Gurasoek oparitu zizkioten liburuak irakurtzen piztu zitzaion idazteko gogoa. 9 urte zituela, aitarekin joaten zen baserriz baserri, argindarraren errezioak kobratzera. Eta herritarrei entzundako historietako pertsonaia eta pasarteak urte asko geroago idatziko zituen liburuetako parte izango ziren. Garai hartan entzundako guztiei esker sortu zuen obaba. Bilboko emakume bati entzun zion zehazka kanta batean aditu zuen hitza. Oroimenak eta fantasiak bat egiten duten tokia. Obaban posible da ume bat basurde bihurtzea, beharritik sartuko zaion muskerra mutikoa zoratzea, eta beste bat txantxangorri bihurtzea. Nera bezala, Andoaingo bibliotekan hartu zituen maileguan liburu asko eta batxillerra ikastera Donostiara joan zen. Geroago Bilbora etorri zen, Sarrikoko fakultatean ekonomikaz ikasten. Orduntxe ezagutu zituen Esdok Amairu taldea, Gabriel Aresti idazlea, Koldo Mitzelena filologoa eta Jorge Oteiz eskultorea. Ikasketak amaitutakoan soldaduzka egitera deitu zuten eta han, izandako bizipen gogorretan oinarrituta ziutateaz idatzi zuen. Soldaduzka amaitu ostean Donostian banketxe batean lanean aritu eta handik gutxira Bilbora itzuli zen. Instituto batean irakasle zela Pot banda talde literarioan parte hartu zuen Ruper Ordorika, Joseba Sarrionandia, Jose Mari Iturralde eta Jon Juaristirekin batera. 80. hamarkada bukaeran idazle profesionala bihurtuta Bartzelonara joan zen, filosofia ikastera, eta haurrentzako liburuak idazteaz gain, Maskaradan txerti taldearentzako testuak prestatu zituen. Gerora 20 liburutik gora idatzi ditu helduentzat, gehienak nobelak eta narrazioak, baina baita saiakerak eta antzerkia ere.
Aurrentzat idatzitako Ramuntxe detektibea, Jimmy Potxolo, txitoen historioak, astakiloak, sola edota Bambuloren abenturak oso ezagunak dira gure artean. Bere poemetako hitzei, Itoiz taldeak, Ruper Ordorikak, Mikel Laboak eta beste hainbat musikari jarri dieten musika. Hizkuntza askotara itzulika ditu liburuak. Alfabeto ezberdina erabiltzen duten hizkuntzetara ere bai. Bere hitza gogora ekarriz, megalitoen garaian jaiotako hizkuntza baten idazten dut. Ordutik gaur arte biziraun duen hizkuntzan. Euskal Herria izena duen tokian, triku baten antxera izkotetuta temati biziraun duen hizkuntza. Mapan ikusezina den herri baten hizkuntzan. Hortetako lorategiak sekula zapaldu ez zituen hizkuntza. 4 mendetan 100 liburu baino sortu ez zituen hizkuntzan. Loa luzea izan zen, biblioteka laburra. Baina 20. mendean trikua esnatu da.